San Juan jaietako tartea Tolosa Motorrek babesten du. Sortaldeko argi berriari ari zaio aspaldi. Arratxeko azken izpiari eguntak izaldi. Gazte erronka da 14 edo 15 froga desberdinez osatutako ginkana moduko bat. Orduan gure asmoa da 12 eta 17 urte bitarteko gaztei beste zerbait eskaintzea, beste aisialdi mota bat. Eta, bueno, ni duan horrelako kamiseta bana emango dugu parte hartzeko, eta froga hori osatzeko, eta, bueno, denon artean goxatzeko egia zen. Frogak egia zen, montatu dituztenak hobeto azalduko zizkiuzuten, ez? Hola, da denontzat izena duen Hernaniko gimnasio bat, eta beraiek ekarri dituzte, froga desberdina, ikusten dituzte, piramide moko hauek igo beharko dituzte, pisua mugitu, gero daude arko tiroa, dardoak eta hola habilidade frogak eta ere izango dituzte. Aurrak ez dia handikan helduak eta pixkat hor gelditzen dira eta beraiei beste festa egiteko eredu bat planteatu nahi diegu edo aktiboak diana, gauzak egiten dituztenak eta ez bakarrikan izatea kontsumitzaileak edo alde hortatikan. Beste zerbait eskaintzea adin hortako jendeari. Pixkat probatzen ari ga, experimentatzen ari ga honekin eta ikusiko dugu. Gaur 5-etatik 8 izango gea, orduan momentuz oraindik ez dago jende asko, baina espero dugu gehiago etorriko dela eta denak gozatzeko aukeratuko dugula. Da gazte erronka bat eta proba desberdina daude eta horiekin baituztu. Batzuzian tirok, onarkokok, beste batzuk eskalatzekok eta holako gauzak. Oso polikia zeba, txaldeako plan baukaztu eta oso ondo pasatzea. Teagia 6. mailako neskak, 7, eta denak kamiseta urtinakin eta orduan ekipoa bezala. Parte hartzea, baino albari mazu ondo itea, azkar. Nekatu itezela, baina ondo pasatzea. Ondo pasata lagunekin egon. Gaur eta gerriegia 5etan honea eta 8etan bukatzea, baina gulen txio jungo geha gero beste plan batzu ezkaulako eta oso ondo pasa dugu hemen jolas batzuk iten, hemen 8 proba eta gero gainaz kamiseta bat oparitu dugute, honea etortzat eta oso ondo pasa dugu. Ez zian oso zaila gaina, oso zaila egite bat zitzaizkizun itatzukazun saiatu eta gero ez bazen ulortzen urrengoak izegi. Ondo pasatzea, baina balba da irabazten. Ondo, pixka nekatu geha, baina ondo onda. Lehengo probar hartuite usakuk eta junbar genuen. Eman guelta eta berriz horritzi. Gero, montaña bat bezala eskalatu eta gero jetxi. Gero, eta gero zauden beste bire baina txikigok eta imazune beratik jetxi eta gero beste baten, bestea baina zailagoa. Gero gurpilak altxa xokatekin. Hoin nekagarriena izan da. Gurpilana bere zemen jarri barzan garen, baina lurra baldosak dira, golpek emate zituen da oso zaila zen eramatea. Nire uste zendatea zaigu, pero kosta egitea batzutan, taliatu itea batzutan. Baina azkenen hobena ondo pasatzea lagunekin da hoi. Ez da irabaztea zagaltzea. Azkenen igual du lehenengo bigarrena, 15. iristea.
San Juan jaietako tartea Tolosa Motorrek babestu du.